Eixo, egunon Bartzelonatik, Tsunami Demokratikoak mobilizazioa dituzuen Bartzelonaren eta Real Madriden arteko partidan Camp Nou. Eta milaka herritar biltzea lortu zuen bai estadio barruan, bai estadio kanpoan, sit and talk leloa, Espainiari zuzendutakoa, eseri eta itzegin munduan zabaltzeko. Esan daiteke, helburu nagusi hori lortu zuela, leloa zabaltzea lortu duela, partidatetea ere lortu zuten, minutu batzutan, pilota puzgarriak zelera jaurtita, bi pankarta erraldoi zabaldu ziren armaietan, elkarrizketa eta askatasuna eskatzeko, eta milaka jarraitzaileek beren pankartara zabaldu zuten, sit and talk leloarekin. Hala ere, Tsunami Demokratikoak gaur goizean irrati elkarrizketa batean onartu du, egin nahi zuen ekintzarik ikusgarriena, handiena, ez duela lortu egitea, poliziaren esku hartzearengatik. Gaur jakin denez, ekintza hori bi pankarta erraldoi zabaltzea zen, dronak erabiliz, eta goratu beharra dago, Camp Nou jokatu zen azkeneko partidan, Bartzelonan eta Mallorcaren arteko partidan, dron bat sartu zela zelaiaren gainean, orduan etzen jakina zergatik zen, atzokoarekin zerikusirik izan dezaken edo ez dago garbi ez dare, baina kontua da behintzat, dronak erabiliz, bi pankarta erraldoi zabaldu nahi zituztela atzo eta hori ez zutela lortu. Istiluak ere izan ziren, estadioaren kanpoaldean, dirudienez, Boixos Noiz, Bartzelonako jarraitzaile ultrek, manifestari independentisten kontra egin zuten, muturrekoak, ostikoak, objektuak jaurtitzen hasi ziren eta independentistek erantzun egin zuten, mosoek esku hartu behar izan zuten, segurtasun esi bat eratu zuten manifestarien kontra oldartu ondoren, eta orduan tentsioak gora egin zuen nabarmen. Estadioaren hegoaldeko kalean, Les Corts zehar kalean, proiektzioak antolatzen ari ziren tsunamikoak, partidua zuzenean jarraitu ahal izateko, baina mosoen esku hartzeak eragotzi egin zuen hori, eta hortik aurrera oldartzeak, objektu jaurtiketak, kontainerrak sutan, eta istilu larriak izan ziren Camp Nou inguruan. Dena den, jendearen parte hartzea ikusita, Tsunami Demokratikoa pozik agertu da, helburu nagusia lortu duela nabarmendu du, eta argi gelditu da, partida jokatzeko indarra duela, joko zelaia ere markatu du eta adierazi du, Kataluniako herritarren eskubide eta askatasun indibidualak zein kolektiboak errespetatu artean, ez dela normaltasunik izango.